Bigarren zatilekin hasiko gara, orduan, besterik gabe, inbertzeko eziketen alborreko zuzenkariekin utziko zituzte, zigortu nahi. Horratu zaitu batzea, imatxek zer produktu ditun eta zer ekintzet ditun imatxek. Nahi izan dugu azkenean euskara inobazionatu, baina gure bizitidez eta da eusen zerbitzu ekintza enpresariak duena, edo zuzetare duena, eta euskara eskatzen bali badu, euskara nahi dugula. Eta gure dugula da euskara zematea. Horren, ez da enfokatu bakarrikan presentazioa, zer egiten dugun bakarrik euskaraz, zer egiten dugun, hori egiten bali badu, eta ez bali badu bere, euskara nahi dugula. Zer nahi gauzaia euskara daude, euskara zen egira, eta berdintza, baina beste gauza asko ere, ez bali badu duen, gaztaren egon. Nahi izatea da, 10 minutu gauetan, flash bat eman, zeitzen egeran, nun gabiltzan eta zein egiten gauden, eta horrekin gero jabakuntza ikuskia, hori aukera izango duela. Ez bat bada ia, egotzean, euskara zedea izan egiteko. Gure misioa, barantzen da eusakitan. Gure erronka da, pertsonak bere bizitza guztian formatu bat izatea, hau da, azten behar esan zenaretik anemetikan, lanean jarretzen da baina, beti egongo gara egokitzen bere formazioa aldaketa guztien. Azken argiotan, misianak ere, hasi dira eskatzen euskarako ekintzak. Baina gero da gero ikasleak eta langileak euskaldunak dira, edo pasatu dira gileak, eta hasi dira eskatzen euskaratzen. Gure katalogo zertan ere, misianak hasi dira euskaratzen. Hori ere, beste aldaketa dago. Oso gaso dut da, enpresetik. Imatxe sortzen danean, erratu handiena da, enpresa. Gugetik gabiltza, enpresei, bereien beharrei egokitzen. Teknologia berri bali badaude, zenbait investigazio berri bali badaude, zaitzen gara lasterrean, sartzen eskolan, hori gero merkatura zabaltzen. Eta horrek dakarrena da, egokitu behar dela da, izabariade guztiak, edo zinkumentutan, berrikuntza guztiak. Horra izan gara beti, prozesio oso flexible. Gale banatutan munduan, prozesu ezberdinetan. Gakagu, alzidako lanbide hizkuntza, ingeniaritza eskola, prestakuntza irakorra, honekin ematen diegu erantzuna, bai nibele 2 eta 4 eta langile guztiek. Inkresen, aurkularitza eta izabariadekin elkartzen gara, eta ero gau e-learning eta berrikuntza eta esperientzia teknologikoak gehien bat jorratzen ditugula kanpoko alferreko entidatuak. Malasia, China, Chile, estatuetan gabiltza gure modeloa han izantzen dira. Prozesu hortan daude pertsona pila bat, baina prozesu hori laguntza emateko iraitu ere beste eta administrazioa, teknologiak, mantenimentua, dokumentazioa, legalitatea, eta komunika. Hau da gure estruktura. Gure estruktura daude ezagituta eskolakoa prozesutan. Prozesu bakoitza dakarrik talde bat, eta gero hau beste batzuk transversalarianak laguntzen dituzena prozesua aurrera. Horren zen laguntzen dugu? Flexible izaten. Edo zein momentutan adaptatzen, edo zein aldaketa. Zerbitu eta eziketa. Gure produktuak, jartzen genuen produktuak, zerbitzuak eta zerbitzuak eta eziketa. Gure produktua eziketa. Enpresatentzako makinan zendetik bezala edo produktu konputatzen, gure formakuntza eta zerbitzu. Eta jorratzen ditugu, hasierako lanbide eziketan, hau da 16-tik 18 bitarte programez, mekanika, industria mantenimentua eta montaia, eta proiektua, diseinua. Bai goi maila eta bai erdi maila, mekanizazioa eta makinaren ingeniaritza eskolan ez dago espezializazio konkretu bat. Espezializazio konkretu bakoitza, enpresa bakoitzen ematen da. Guk ematen duguna da hemen batez ere, nola lan egin taldeka, nola jorratu proiektu bat, nola aurrera eraman gauzak, badaude, fizikatan badaude. Baina espezializazio konkretu hori bazen datekena mekanika, esatik elektronika eta bat, hori enpresa bat ematen da. Enpresan sartzen danez, proiektu egiteko 3 urtetarako, eta enpresa bat ematen badaka premia, ISO bat eratzeko, edo dakala komertzial pertsona bat, buru bat, unikintar jubilatuko dena. Espezializazio konkretu hori enpresan bat ematen du. Enpresan dagoenean, lanean, han jorratzen du ere esperientzia guztia. Gero bada, denboraldi bat, lau espezifikatu bere
printzipioz beste gai guztu bat. Eta ezekete alkoa. Ezekete alkoa, enpresek ematzen diguten arlo guztiak. Hemen ja hasi gara, gure ofertan, hau nola izan da ofertako formazioa, euskariteko. Baina ofertan ja hasi gara sartzen euskarako ikastaroak. Zoritxarrez oraindik oso erantzun honak egin gabe, zezak egin ditugu azkenengo hiru programazioetan sartu ditugu zenbait ikastaroak fabrikatzeko bat, institutuko bat, metrologiako bat, eta honik jendean pintatzen da, baina ez dago oraindik baina jorratzen dugu, jarraitzen dugu, eta gure asmoa da eta ikastaro gehien euskaratzen. Kasu honetan ere bai, irakasbideei ematen dugu formazioa, beste zenturako irakasbideei. Eta hor bai ematen dugu ikastaratik bixetik ikastaro euskaraz. Bete bihatzen ditu ikastaro ezberdinak izatea, puntakoak, eta izatzen dira euskaratzen, eta hori badakagu ja erantzunak eta bezetik zerbitzutan, zerbitzu teknik batetik da, dakagun sistema da, pixkanak dituzuguna, enpresa askotan formakuntzak gero eta especifikazio konkretu gehiago behar. Enpresak gehiago eskatzen egitea gauza konkretu formatzen. Ez dut egan beste gauza generala nahi, eta gauza konkretutan zentratzea. Horren, atearen produktua bere garaian, zara manualizazioa. Hau da, gure enpresa batera, identifikatu zen makina edo zen ez duten jendia iratatzi erabiltzen, eta horri buruz, eta prozesu batin buruz, horri manual batik. Baina hori erabiltzeko. Eta manual horrekiko gero formazio bat eman. Zer ez dago zerbait. Robot bat egon balitz, egingo lukena robota klasikatatara, robotari identifikatu zekintza edo zer edan ingauten robotakin, eta guzti hau, euskara ez dugu daiteke, adeazken daiteke, zizunuz eskatzen dugu. Baina hau, enpresetan, euskara planekin eta bultzadekin, izan daiteke beste apide egon bat, mundial dokumentazio berare, zehazki, euskara ez dugu daiteke, eta gara jendeak ere, demanda hori. Horrekin lotzen duzun azkenean da, eukitzea manual bat, nola erabilizu makina hori. Ez da, fabrikanteak ere duten makina azkenean bere kondizio guztik nahi bezitza. Ni nahian unkoanian apostotara pieza egiteko, zein ikuti iman da ditu, nola egin gara, hau ezaiteke sistema bat dutara. Gero bat ipizetikan, egiten duguna da baita ere, enpresen diagnosia izabarria dira. Hau da, identifikatu ze kompetentzia eskaten pertsonak, zer ekimeako luketen, nola hori gauzatu, eta horrein diseinu eta plan formazioa prestatu. Baita egiten duguna da, horren diru laguntza gestionatu, nahi zan ezkero. Hau da, bai horretuz bitartez, bai subentitaten bitartez, guzti hori diru laguntza hartu eta gestionatu. Harik eta enpresari, ostek itxin dut izan. Gehien egin jorratzen egin gozaria, eskariko formakuntzak. Eta hor, azkenean da, enpresa beharren arabera eta nahi duen arabera egokitu. Eta hor, horrazik ere baitere, badakagoia esperientzia batzuk euskarako arloan, enpresa konkretu batzuk, askatu izkitu dagoia zenbatik askuntza euskara eskatia. Horre egiten dut. Eta zenbat ere euskatu, ari eta ere horatzen. Eta gero baitere, dakago este zerbitzu bat, duk dira bai fabrikatzei, bai horritzaileak, askotan beren bezerrei formazio mami egiten makina sartzen dutenean. Gure zerbitzua da, nahi izan ezkero, tekniko pedagogiko hona dazkau, hortarako egun guztia, hortan da bezerako, eta askotan enpresetan dakara da, tekniko oso hona, baina askotan da eskuditzen da egin konsumentuak guztia dira. Nahi bat badut enpresa, eta dena aukera da, gure teknikoak alokatzeko, eratzeko, eta zerbitzu bezala, bere egin bezerreri formazioa. Bere da, beste aukera bat dagoena, eta bere jartzen dugu, eta enpresak erabiltzen dut. Bai, bukatzen azken bitaz gaintzen dugu. Gizagarriaren honetuta, gabiltza lanean, motibazio eta parte hartzean, horrein eta sistemaretik motibo guztian, enpresen, pertsonen selekzioan dautaketan, pertsonen ebalaketa eta jarduerak ebaluatu eta jakizan joan behar diren, eta guzti hau, azkenean enpresa ez da jatzen dugu bere patronataren bitartez, enpresa ez garen logo guztiak eta eskatzen zen talean guztiak da, bere eusiak da, bere eta gukere atatzen dut gauden lanarina, eta lanak ez daude, gehi batakoa espezianaka, eta eskeni jartzeko, zenbait behi bezerutzen duna, bai da, eusko jarraitza, hago da lan, eskuntza zentro eta irakasleak, formazio euskaz jasoko dutena, eta aurkularitza, momentuz, kompetentzia guztiak egin dugu arraizko proiektuan, parte diagnosia emungaetan, eta bertu batek hartua goin hau zaratzen. Beste zenbait enpresa, eta badatzen nahi
badia bekazue, komentatu eta ez dara duzu esperientzia, ez goza. Vale? Ikatik? Bai, horra ditudan lanak zerbait euskaz egiten dira, ja. Bai, hasieran ereduarekin, bai, egiten zerbait helburu ez da, tribu izatea, ja gabiltzaia zerbait famazioak dira euskaraz, ezin dira horrean ere asmoa da, hortara jotzea, gabiltzaia zerbait ikastaro, eta gero, altura ditzen dago izan guztiorek ere, bezala egiten ezkero, euskaz egiten horrela da. Zitzen da, betitzule edo sortzen da material bat zuzten euskaz? Teknikua, momentuan, euskalduna bali bat, aukera bali bat da, zuzenean euskaraz dedikitzen da. Teknikua ez bali bat euskalduna eta justo tekniko horrekin beharreko lan hori, ezin dut euskara. Baina ziatzen gara beti aldan horrean, espresare bali badu euskarazin, baina zuzenean teknikoare euskalduna jartzea. Gure itzalagietan ere, baztakagu ganak ez dakabe kompetentzia guztiak eta ezin da, baina moldatzen goiaz eta bakago gure formazio